Europan, landare inbaditzaileak duela 7.000 urte inguru agertu ziren. Gizakia lehen aldiz nekazaritzaile ardueretan hasteak hainbat landare espezieren edapena ekarri zuelako. Ordutik, landare exotikoen edapena 3 alditan bereizten da. Azken aldi horretan, kontinente arteko garraio bideak ugaritu egin dira, eta ondorioz errepideek, itsasontziek eta hegazkinek landare espezie askoren haziak mundu osoan zehar zabaldu dituzte. Apaindura landaren edapenak ere eragin itzela izan du. Garrantzitsua da landare inbaditzaileak ezabatzeko adituen irizpideez baliatzea. Lehen pausoa hauen identifikazioa da, eta gaur egun lan horretan guztiok lagun dezakegu.